Egunon lagunok eta eskerrik asko horregotearren. Hemen gaude, Patrizia Biteli, Zigorriturreta eta Lantalde guztia, ostiral bizitarien egunean, bi eskaintzarekin. Atza horretu genizuen, bat olagarro izango da. Bai. Era berezi batean, limoi lurrunetan. Eta Bitelik zer ingo digu? Beitu banik ekarri dut panetonea. Bai. Eta hau asatitu, eta jan, hau izango da nire errezeta. Eta gero jarraian imar dut pizza biak, Ez, ekarri dut pizzatxo batzuk, baina alberginiakin joango dira oinarri bezala. Baina ikustu panetonea eta... Bai, jendeak esango du. Zeiten dago hemen namen. Esango du jendea, zeiten du panetonea. Panetonea eta olagarroa, batera? Bai, ez, kontua da, olagarroa ez dauka inungo oso errezeta. Eta, panetoneak, hauek gainera da, Durangoko gozotegi batek, saltzen ditu marka italian bat zitilileakoak, tradizionala, bertakoak, gaina produktu naturalekin egindakoak, eta oraindik salgai dauzketan, hau, bai, lasai, ekainera arte irauten dute. Eta nire, ekainera arte, eta atzekaldea zeituna aztezea irakurtzen atzean zer daukan, ez, osagaiak hemen agertzen dira, eta natura, ez dauka ezer erik, ez inongo ezer arrarorik, dana dira, eta bertakoa, denominazioak izendapenarekin, eta ez da izan produktuak ardoa berezia bertakoa, eta esatu zu. Ostra! Mas pasat dauzka. Jasauznez! Nik pentsa txokolatian nahi izango zala? Ez, tradizionala txokolatearekin ez da. Erakutziko hor dago gozogile katalan bat oso nadala, eta hain du bideo bat, oso xelebria berak azaltzen, panetonean nola moztu behar. Hau ez da madalena handi bat, ez da moztu behar horrela, ez horrela gazta bat izango bazamoan, eta ez da kafesnetan busti behar, naiz eta niri kafesnetan bustita gustatze. Osa, gero hori azalduko zu, baina lehengo olagarroa ingo zu. Lehengo olagarroa eta bitartean, egozi bitartean da, panetonean momentu batean erakutzeko izuen nola mozten da, eta hori daztatzen hasiko gara. Oso ondo. Baina, olagarroa, era errez honetan egingo dugu. Lapiko azkarrean ur pixka jarriko dugu, olagarro izostua bertan sartu, limoi baten azala birrindu gainetik eta itxi ondoren tutua igotzen den momentutik 10-11 minutu egosten izango du. Bien bitartean patata zuritu, laukitan moztu eta hauek egosi ingo ditugu uretan. Gero olagarroa egin da dagoenean ataletan moztu, patata ere ataletan moztu, olagarroarekin nasi eta honi limoi zukuarekin, olibarekin eta persillarekin indako ospino lio bat gehituko digu, ondo nasiko du eta zerbitzatu ingo du. Panetonean mozteko, gurekin geratu. Oiek esan da, lapiko azkarra. Hemen daukagu, eta esan dauka hemen, ur pixka bat jarri dio, eta olagarroa izoztuta, kajaren itxurarekin, berra karratua, gustatu olagarroa hemen dauka bere mojoa, sartuko dugu lan, beri hortan, eta berezitasuna, limoi baten azal guztia botako dugu. Ondo garbitu limoia, eta honek, gaur, limoi lurrunetan danez, limarekin ez genuke ingo, ez? Orduan, hartu jarri, eta gero, tapa jarriko dio, egurre emango dio, eta esan dakoa, tutua igotzen da momentutik, eta nik horrela egiten dut, bai izostua, bai freskoa, eta 8-10 minutu tamainaren arabera, honek nik uste dut 10 minutu beharko dituela, baina gero garrantzitsua da, ez ostutzea lapikoa gu, ustea bera bakarrik ostutzen. Eta puntu hartzia olagarroei, zaila izaten da, ze normalian, hor txikloso geratzen da batzutan, eta hor egia da puntu hartzia... Bai, denborak pixkat errespetatuz gero, eta aukeran esaten dute, hobeto dala, pixkat pekatu egitea, gutxi kozinatua ustera, gehiegi ustea baino. Ze gehiegi testura ez da bat ere atsegina. Esan, pixkat batzutan gogorra igualek gutxi egosten duzu, eta borroka egin behar da, baina da, koska egin behar zaila. Baina bestetara da... Desatsegina da. Bai. Eta bakitzu gola olagarroan inguruan kuriosidade bat, Oxfordeko unibertsitateko irakasle batek dino, gizakisak estingitzen badara, bakitzu nori izango zen munduan oran jaunta errege, olagarroa. Bai, zera. Berak ez da guai. Munduko zati batean. Itxasuan batez, baina bai, hain azkarra dira. Igual atarako zien, handiko, ez dakit. Bat idaki, bai, esaten dau, oso izaki... oso adimentsua diela, eta badaukiela gaitxasuna, arazoak eta problemak gainditzeko, kamuflatzeko. Esaten dabe sentimenduak eta garatzeko. Hombre, hiru bihotz dauzkate, bihotzonekoak dira. Bihotzonekoak dira, edo bihotz gaiztokoak, hori ez dakigu, baina asko daukie. Ez dakigu handiak edo txikiak, baina bihotz ugarikoak. Bai, hori da.
jakin mina daukien ez bebai, kuriosua die da, gustatzen akiolan ikastia. Bai. Gero, euren nervio sistema dauke dezentralizatua, orduan mugimenduak bebai, desberdinaken leike da, hori kontrolatzeko bebai, gaitasun haundixa daukie. Beraz, bueno, Eta gizonak ez bezala, gauza asko batera iteko kai dira, batez ere, 8 hanka dauzkatelako. Ordu, era berean egiten egon aldapa. Patata batzuk zuritzen, plantxa erropa lisatzen... Ez duz ikusi bidixo hori, nun dauen tipo bat, itxasontzira igotzen, itxasotik bainutxo baten mondo, era olagarro batek nola harrapatzen dotzan hanka? Ez, base susto, ez? Zuk, pentsau, osakeko nindarra? Bai, niri olagarro batek esku... Niri bilora modoz, hau, amatatzen dut. Lasai. Nik harrapatu nuen, olagarro batek emate eskuek, eta heldu zitzaidan hor, garroekin hor, bentosak eskuan nabaritzea, indarra ze indarra egiten zuen da, otzikara emateo, susto eman zidan, gero, zer gertatu, lapikoen bukatu zuen, baina momentuan, susto hartu. Bueno, haizu, olagarro honek ere, garaian norbait. Bai, uretatik kanpo, bebai, iraun leike, 30 minutu. Zuk uretan lan busatzen, baina gehiago, zehose bai. Bai. Bombona barik eta behintzen. Bai. Bitu horri ez du behiratu, zematen egongo da gaur egun. Honen bakit, honek amnean eta jaisten direnak hor txapelketetan daite dituztenak. Eta, bueno, arrantza egiten dutena hau birika ure raspira junta. Horrek, 4-5 minutu egoten dira. Aztakeri bat iruditzen zaidala niri. Noski dena bezala entrenatu inbar da hori, baina ez dakit zenbatean egongo da ziur, Guinness liburu horretan, rekord bat, urrazpian gehien iraunduen pertsonak, zenbat, Alberto, behiratu, Guinness liburuan, urrazpian gehien iraunduen pertsonak zenbat denbora egin duen. Ez dakit hortan Guinness liburuan agertuko da, baina gu Indonesiara joan ginenean, eta ningen itxun irtera batzuk uretan buseatzeko eta lehenko ez buseatzeko, snorkela egiteko. Bai, buseatzeko esatzen dit, snorkel da gaur egungo itza. Baina gure esan bombona barik eta, hau da, zure arnasakin, jaisten zarenean, igual tuturen batekin, baina, eurak hautzen zaren arnasa, jaisten zien, eta horrek, jaisten zien, olako distantzia batzutara, da hor, emoten zabien denborara, esaten zabien, 30 urtekin jubilau da, ja, belarrixa, nestan dain ja, bestia arnasakin da txarto, da kristoneko arazoak eukitzen zabizen, horregatik, orduan, uretara eta jaisten zarienean, mesedez, kontrolakin, gizu esan izun ez, duela, azte buru izan da, hilabete ez da izango, salto egin genuela kuke egazkinean, horre ezin duzu, esaten ez dakit zenba denbora... Errekor Guinnessa. 24 minutu arnasa hartu barik, 24 minutu eta mai... Kroaziako gizon batek, Buda zorat. Ez. Zoratuta badau, bai. Patrik, nik 24 minutu siniste ditu, baina 24 minutu eta 23 segundu. 23 segundu horiek gaztokeria tirutzen zaizkit. 24 minutu arnasa hartu gabe. Ze pirika dauzka horrek. Belarritatik hartuko zain trampa ingo zain, no? Ostras. Pasada. Nire rekorda lehen 2 minutu eta piku izan zan. Eta astakeri bat iruditzen zitzaidan. 2 minutu eta piku, oin jezait iraungo nuen minutu bat ez da ere. Baina, bueno. Zerko azto potroa, ez? Ostras. Bai, auki. Bueno, zerta zibili gara, hori baino lehena, korbata honena bisatu baino lehen. Ez da zerta zibili izan garen editzeiten. Nire usta? Hau, bueno, vale. Laster igoko da tutua, igotzen da momentutik, ekipo 10 minutu hartu izkiazue, ni patata zuritu ditut, eta hori, mokaduko ataletan, egosten sartuko ditut, hemen lapiko batean, urarekin eta gatz pixo batekin. Eta honek, hor tutua, hor txedabil. Igotzeko hor dago, bai. Eta perrexia bebai erabili bezu. Bai, gero botako diot gainetik. Perrexia gisa da, euskal gastronomian da euskal sukadaritzan asko erabiltzen den belaru zaintxu bat dela, beti kosinatzeko, lehatza saltza berdian, tortilla frantzesa ini bebai botatze hotzat, isa da nahi botatze eta perrexia, baina inoiz ez duten hain da infusio bat. Hau da, perrexia uretan sartu, irekin aldi bat emon, limoiola txorrota batekin, eta igual azukre koiara batekin, edo esti koiara batekin. Eta hori oso... Gozo aldera gainera? Gozo aldera. Eta hori, onuragarrixa omen dala. Holan gorputzan dako, eta igual urduri basabiz,
nerbixo horrek eta lasaitzeko, kosmetikan bebai erabili izan da, maskariak eta iteko, hilian dako da aurpegixan dako lan, purtsu bat lehuntzeko. Nik ensaladan botatzen diot, osto batzuk, ensalada hartu, eta osto batzuk gustatzen zait, eta hemen aipatu izan du, nik ensaladan, eta guk ez dago itxura, baina herrialde arabiarretan perresil ensaladak badaude. Tabulea mentxorienen egin izan dugu, eta oinarrixa perresila da. Pila bat. Gero, lorate gixetan eta egisa da, landatzen dela, xomorrotxuak eta honek usatzeko. Eta usainona emoteko, eta... ez dakit. Gustatzen da, perrexila. Bai, pentsazuk, nola beste hori Zarauztar sukaldari horre, perrexilik ez bazan egon, famarik ez zuen lortuko. Dan izan zen, perrexilari esker. Noski. Nik usto baietze. Esan izan perrexilatik? Ez, nik usto talentuagatik izan zala, Bai. Komunikatzaio hona. Ez dakit, nik uste nuen zala, plater guzti, politia geratzen zalako perrexilostua, eta ze elegantzia. Batzuk tabuleakin da dana joaten ziren, ze batzu baina bai. Eta ni baltzeiz, postre ematik zuenean, menda ostua. Zerbait berdea beti jarri behar zuen. Menda ostua, txak. Hombre, gisa da, behitxu lengunean izan zen fruta dendan. Eta tipuak nik uste dut, ez dakit, perrexil pila zaukala, oparitu ingotzu, da nik ez, eta berak bai, da nik ez, eta bai, da. Nik ezke hortuan daukat, eta nik hortuan be, han dauka pila bat, eta esate dut, eske ez dut hortukoa gastatzen bez? Nik utean ezen arrandegian beti eskaintzen dit. Persilik, eta, batzutan hartzen dit, venga, jarrizkia zuadar batzuk, venga, gaur gero erabiliko dut, ez dakit zertarako. Ero ez, batzutan izaten dut, eta bestatutan. Nik normalen etxian beti daukat, orduan. Bari. Oso ondo. Suerdia, baina hori esatu zutena, infusioan. Bai. Ez dakit, ez dut sekula proba. Nik ez, probatu marko du, behitu erresa da. Bai. Persila badaukau, hortik pixat erabiliko dut, eta beste infusioan. Badaukaue infusioetan aditua. Bai, hori da. Adizko horreta jauna, kafe infusioak egiten dizkigula. Oso goxuak, onartu beharra dago. Ezberdinak. Eta hori hartuta gero, goizeko gaueko beratzetan hartu bere kafe bat, eta lasai, ohera joan, eta lokartu egiten zara, naiz eta gauzak erori zure inguruan. Barne txisteak. Eta kafiakin edo infusioakin panetonea, ez? Bale, jungona panetonera, limoia zukutu behar nuen, baina panetonea. Panetone tradizionale de Italia. Con más fácil. Hala, hasi gara. Tradizionalak, Patri, más pasada maski. Orduan. Bueno, egia da panetonea duela, ez esango izut, 10 urte ia inork zituen zautzen. Bai, ez. Horako igual den dago oso espezializatutan, baina gaur egun, egia da, supermarkatutu danetan, arategixetan olan gourmet produktuak eta izate dituztenetan, bebai, egoten da. Bai. Eta gaur egun, kontsumitzen dela pila bat. Bai. Ni posik nau, ni panetoneak gustatzen bat pilat. Erregeo pila, beti, gaina hemen izan izan. Ni erregeo pila, lehorre gisa ez gustatzen. Baina panetonea... Bueno, panetonea, nik etxean indauka baina, onartzen dut, eta hartzidura guztiak, gero hartu, honen makillak hartu nituen sushia jatekoak, sartu nizkion lau, krak, eta zintzilik, olako lapiko altu batean, berda altua, zero zintzilik berantza, hemen gaineko txapela, bestela iken dana da, esaten dute, hau bera etortzen dala, orduan berez da, ikusten zuen, behitu hemen, sartu hemen, zulo hauek ikusten dituzue, hemen dauden zulo hauek, hau eta hemen, sartzen dira makilla batzuk, hemendik, eta jartzen da horrela. Hemen lapikoan izango zen, makilletan apoiatuta, atera eta erota dukate, hontan dedikatzen dinak, hola. Leku profesionalek eta izate dituzte, olako gela handixak, horrek oiaskuak erreteko eta izaten dienak, honek handixak, horre, baina... 20-30 panetonekin. Bueno, bagoaz panetonearekin. Hau, ez da gazta bat, ez da moztu behar holan, ataletan. Nik gazta forman. Horrela moztu behar, ez. Prozedura. Panetonea hartzen da lehengo dain, eta papel eta guzti... Erditik mozten da. Ireki, eta erakutzi... Bale, zigor, bat zuretzako eta bat niretzako. Txon. Erakutzi behar da maiari, hau egiten da maiaren aurrean. Erakutzi, egusi, eta gero maikoi pasatu usaintzeko. Hartu, ze usaia. Ikusgarria.
Heitu, urbino izan. Ales, 10 minutu hartu mesedez. Hau, igo da tutua, venga, jetxiko diot. Kontako nik hemen. 10 minutu. Bueno, jarri, lan ematen dio, bestela, saltengo ditu. Behin, hau daukagula, hemen, papelak kendu inbar dugu. Kentze zaio, hau papel gainatanak berdina lan gogorra, papel gogor bada. Ez da jangarria, bera. Ez da jangarria, noski? Ez du jango? Zigor, paragatuko ez da zuen txenator, bai? 30 segundutxo. 30. Tik-tak, tik-tak. Zu jarraitu, Bai. Bueno, horrela daukagula, papelak kentzen du hemendik. Eta, hartuko genuke, labana, eta xerra, tamaina honetako xerratan, zer da bila? Txokolatia. Panetonea ez da madalena bat, ez da kafesnearekin hartzen, ez da txokolatearekin hartzen. Nik kafesnetan bustitzen du, baina bere esaten dute ez da guztia. Horren, platertxo bat atatzen. Plater bat? Bai, eta horrela, mozten da, xerratan. Eta, gero, hartu, jarriko genuke. Horrela. Eta, horrela. Eta hau, hartu eta bera izan. Eta hau, jaten duzuen bitartean horrela zerrak eta hartuta, pentsatu bat duzue, hau egin duen gozogilean, ze produktu erabilituen, Siziliakoa da, panetone hau, maspasak, Patrik entzen ari da maspasak, Siziliakoak dira baita ere, hola nago ere nire mendik, Eta egia da, nik onartzen dut, panetonea kafesne baten bustita, oso gustuko dudala. Baina horrela bakarrik, hau, xamurra da, eta dagoeneko, hau seguru dendan izango zutela, abendutik. Egina hori, abendu hasieran. Ja, gaude, martxoa hasieran. Eta oraindik, Umela dau, eta netan goxo goxo. Eta batez ere, zuk, ez duzu, esperientzia hori ez duzu bizitu izan, baina maspasak oso ona daude. Fidatzen naiz. Bai. Bueno, hau esan da. Hor utziko dugu, orain hitza zurea da, nik limoi zukua behar dut, ospino lio bat egiteko. Bai. Eta usten dizut hemen, kontu kontari, eta limoi zukutza egin bila, noa, hau jetxu behar dut. Patatak, osondo. Egozi da dituz. Osondo. Guztoko jaten jakitia, ia zehose botatzen duzuen faltan euskal gastronomiatik. Ze badauz gauza batzuk lehen euskal eixan jasotzen ziela, ekoizliak basauzela, baina, denbora pasa ala desagertu indiela. Bakitzu nondin horan noian? Bai. Batzuk igual jakingo zuen, baina, sukarrietan, antza, ostrak zauzen, bakion antza, lanpernak bebai zauzen. Horrak, garai baten gaztulugatzen lanperna zauzen. Ia nire aitza, ni goratzen naiz txikitan, ia inguruan aitzakin egotea berak lanperna, berak joten da, Ni geratzia jolasten, arrok arten da aitza lanpernatan ia anibitzen. Ni akoratzen az, ni ez, ze txikixan nintzen, baina amak kontata eta eurak azetan debara urbiltzen ziela angulana. Osa, angulak hartzera. Bai, nik ezagutu ditut angulak etxian, amaman etxian, Ez, etxarri guretzako jateko, baina hori izaten zan lehen. Nik hori ez dut ezagutu. Baina bai ezagutu ditu biziak ekarri, eta nola hiltzen ziren. Tabakuekin. Tabako infusio bat egiten zan, eta horrek usten da, tabako osasunentzako, benetan hor zaudenentzako, kaltegarria da. Egiten zan infusio bat, baineran angulak handenak mugimenduan, bota infusio hori, eta nola alegintzen ziren, ormagonan eskapatzen, harreman hau kontaktu izaten zutenean tabako infusio horrekin. Bai. Hori ezagutu, eta tabakotan gero garbitu iten zien da ero jan, Garai baten bebai Bizkaian, ibaietan izokina egoten zan, gero industrializazioa etorri zan, fabrika pila bat zabaldu ziren, eta azkenean ura kutsatu egin zan, eta izokinik ez da horkitzen, baina basan garaia, baietzenik hori ez dut entzun. Eta bebai Bilboko ibaiko bokaleko muskuiuak omen ziren oso famatuak. Horan, eragitxuak, haundixak, eta izan omen ziren, hori. Nik gaur nauen jangor Guggenheimen parien, Guggenheim parien hartu ditut horre muskuiu batzuk. Ja, baina, Patri, nik ezagutu dut, Ibaizabal iristen zanen Bilbora beltza
beltza inungo bizirik ez zegoela, eta gaur egun, angoiti juten zara, eta jakitea, mi arraiak harrapatu dituztela, arraia jende arrantzan ikusten duzu, eta esaten duzu, ostra, bizia dago, men. Zigur, ezagutzen duzu, hor Simpsons serioko arraia 3 begiekin. Bai. Esaten da, kondairak ez dago Bilbon harrapatu zabiela. Garai baten. Bakite harrapa dituztela, nik ikuste du bai jendia, hor igual kayakian edo piraguan da holan, ikuste dut jendia... Jaietan, waterpolo partidu egiten dutela anuretan? Jaietan jendia bota egiten dalako. Baina horre ja daude, nahi dut esan horrek egoten dira trago batzukin gainean, eta bota egiten dira. Muskuiu bila horrek ez dira. Baina urpoloan, egoten direnakan jolasten, han uretan, zatozu, ostra, horre daukaten merikoa. Nik ez ditut ikusi? Ni izan dira partidu bat, olako zer bai, ateratzen nik horrek ez ditut ikusi, pentsatzen brometan zabizela jaixeko moskorrekin. Ez, benetan. Bai, jendia ibiltzen da, baina nik nahi xadot pasiatu. Bertatik. Hori ez, ibai ertzetik pasiatu, eta holako, aipatutako osagaietatik, pez ez da gure esku, eta da, guken jogulako, gizakixan eraginagatik. Azkenean, orduan, hainbat gauzak galdu ditugu, hemen aipatu ditzan ditugu noizbait, zerrenda batzuk elikagaiekin, noizbait bebai, ez du esaten da, epe laburrian galduko ditugula bebai. Seguro, pila bat. Beraz, Nik ezautot aitak kontatuta, gu azkenean, gure amanetxea eta gure turbina bat elektrizia zan, eta erreka basterrian beti ezautu bizi izan die. Eta nire aitak kontatzen zian, hartu, eta amamak esaten ziela, jun eta ekarri angila batzuk, angilak egoten ziren, ero kangrejuek, errekako karramarroak, jasotzen zituztela, hori niraitak eta eskailuak eta pila bat, eta amuarraiak eta jaten zituztela pila bat. Gero, iurretako papel fabrika irek izan, eta nik ezautu nuena zan, erreka ia, gero depuradora jarri zuten, garbitzen duena, eta horre, hasi ginen bizi pixkate ikusten, egia da amuarraiak eta zeuden, baina gartzak eto dira, ez da 3-4 gartza daude, eta ez dago, ez eskaiurik errekatxuen, gure terreno dago erreka txikitxo bat, errekatxu edizutzuela. Eurak jaten da bielako. Gartzak, ez da bat ere, eta amuarraiak ikusi egidoguz, harrapatu izan duguz amuarraiak, ibai zabalekoak eta oso zapore txarra daukate. Errekatxukuak ona daude, bestia ze da, menditi datorrenan, gainzorrotzeti datorren, eta belatxiketati datorren erreka garbiduna, baina ibai zabalak orain di zaporea bizia badao, baina... Gero esaten da, posible izango da espezie honek berreskuratzea? Hori bai zalantza da, ze errekuperatzen badia igual ezin dana dain da horrek hartu da jan. Gaur egun angulekin gertatzen da. Baina behintzat notiziona da bizitza bultatzea. Bai, hori da. Hila egotetik, zehose egotera? Bai. Hor badago, angulan inguruan hainbat eta hainbat jatetxek esan dute, beraien hemendik aurrera, ikusi da angilen egoera nola da hon, angularik ez jartzea beraien kartetan erabaki dute, eta pixkanaka, berreskuratzen jutekan, naiz eta oso zaila hon, segi esan, angilen bai eta presa jarri dituztelako, ibaien kutsadura eta hori, urtetik urtera gero eta gutxia daude, eta guk angula jaten jarraitzen du. Horre zentzu pixkat ukin barko dugu, eta iritsiko da nik uste dut, iritsiko dela garaia, non debekatuko dituzten era bat. Bai, ez, legez esango da bien, Seguro, bai. Zuek ez pasai izaten erantzunkizun, ez paukizue erantzunkizun hori hartuta, ez? Azkenean jasangarrixa izan bidabe bai, berez? Jarri dute askoz gutxia hoi ezin dira, eta hemendik seguruenik etorriko da egunen bat, noiz, gehiago ez dauen aukeraik harrapatzeko. Ostiral bizitari hontan, zigor, batzuk bisita jasoko dago etxian, beste batzuk, honek ez dago lagarroa, hemen finutu bat falta da. Bale, orden, hemen bere itzaltzen bada, itxingo du, eta esan dako, garantzitxo, horrela iten baduzu lagarroa, ez hartu eta gero, ostu urrotzetan, eta orduan tapa ireki. Utzi lurruna, bera bakarrik bukatzen, eta orduan ireki behar dugu. Orduan, bukatuko da denbora, prisa barik. Jungo da, presioa galduko du, patata bien bitartean egosten dauz, eta nik hemen indu dana, ikusi zuen, limoi baten zukua
oliba gutxi gara era, doblea ero pixkat gehiago, ondo nazi, kontutan izan da, limoi lurrunetan dala, limoi zaporea nahi dugu izate honek, eta persia txikituko dut, eta bizango da, olagarro patatekin hasiko dut, epelean nigo mendatzen dizu eta jatea, eta ospinolio berezi hau gainetik botata. Oso ondo. Esaten hotzun, ostiral bizitarietan, normalian nitsa egotxugula errezetak, jendia etxera etorteko, eta eurei, zerbitzatzeko, olako gauza dotoriak. Baina, batzutan, ez dugu gura etxean geratzea, ze planak politxa dauz, Euskaratik ziar, eta adibidez Bixar, Nafarroan, da Iruñako Nor Festival Gastronomikoan laugarren edizioa. Beraz, ambiente politxa egongo da, baina, dauz, azoka, pila bat, hilabete honetan, martxuan. Bota batzuk, bota den, venga. Bizkaian, egongo da martxuak 16an, Mungiako abere ferixa. Oso, no? Bakion dau San Jose azoka. Ugao Mirabaieseko edizioa da 25. emakume ekoizleen nekazaritza azoka. 25, Bakarrik emakumeak ekoizlea dienagan euren postua jartzen da biela. Gipuzkoan, Segamako errezainen eguna, martxuak 9an, igandea. Nola ez, Gipuzkoako herririk akaso politena eta, ambiente gehien dauena, arrasaten, Karapaixoan eguna da. Eta zein da Karapaixoak? Zeitu dira Karapaixoak? Karapaixoa da, ez dugu txorienen? Ez dakit. Igual ekarren biko, da, olako ogi bat, txoixuakin eta arrautzakin, eta aitapuntakoak eta amapuntakoak, euren... Olako antzeko Irunen be, ez da famatu Irunen ere badaukate horrako zerbait antzeko... Baina, dultzia ez da? Ez dakit, ogi bat ez da, ogi bat da hori. Igual bai. Opila ditzen uste ditzen, ez dakit, Arrazetan, Karapaixo eguna da, eta da, martzoak 15. Araban, olio jaialdian 12. edizioa, beti esaten dugula, olioa, Andaluziatik eta ez, bakizue txorien ikusten badozue, oliba olio naparra badagoela, eta Arabakoa bebai oso onak di bixak, hementxe, Euskal Herrikoak. Okondon bebai badau, baserri azoka, hau 26. edizioa. Beraz, ambientetxua, eta Nafarroan Nor Festivalaz gain, pintxuan hastian, da, martxoak 21-etik, martxoak 30-era. Eta itxeituzte, Nafarroako pintxuak olan sustatzeko ekitaldi desberdinak. Lehiaketak, ikastaroak, eta holako pintxo ibilbideak taberna zier. Oso ondo. Nik aldera dut gabiteli. Bai. Ostiral bizitariak, esan duzu, jentea etxera ekartzen dugunean, Bai. Nik gonbidatuko banizun ere etxera, eta panetone hau eskine, Bai? Maspasat disimulatuta jango zenituen, lurrera botako zenituen iskutuan, ero esango zeniak. Zigor, ez ezkio maspasa gustatzen, ez ditu jango. Nik esango notzun, zuzenia horpegira, zigor. Eskat maspasa gustatzen, gaur, iparraldeen, baigorriko azoka herrikoia da. Bale, iparraldean ere parkatu, bai. Goazen ara, eta jandezagun, euskal pastela, izango dugulan. Hori da, nik zuzenian, esan ningo notzun. Bitxu eskata gustatzen. Oso no. Zuk zeingo zaben, nire etxera etortzen da... Ni janingo, nuke eta disimulatu eta irreparre. Ke ba. Baiti, oso profesionala. Bueno, lagunok, patatak egosita, olagarroa egosita, ospinolioa inda, persia xeatuta, eta orain behar duguna da, itxoitea. Hau, ireki alizateko, behitu, hone doka sistema... Lasai. Bueno, ireki aldanean, zegero hemen ikustu zuen dagoelako jaberotxo bat, honek ez ditutziko, gehiago irekitzen, kandaua, jaberuaz, kandaua, parkatu. Eta ezer ez, irazingo ditu patatak, eta gero izango dako oporra handi batean, olagarroa taletan, patatak, nasi eta ospinoli honekin ondu eta persiakin. Zu jarraitxu berbaitzen, nik hemen... Mas pasak enduko ituzo. Bai. Papi. Burua, eiteko gero arrozarekin, ura geratzen zaiguna horrela, piko askarrean, ura geratzen dena olagarro bat egin da gero, einaldo zue, arroza, olagarro gabe, eta kriston zaporriakin. Hemen, minutu bat gutxi bat utzi behar nion, gertu zei pixkat testuran. Ondo. Biguna, samurra da, kusikuzu. Eta patatak hor dauzkau egozitak, uste duzu keia botatzen nahi diela baita, epela daude. Hori da momentua.
botako du, hemen, olagarroa. Epa! Zau izango zen, holako entzala de pero bezala, ez? Bai, bueno, a ver, guk jaten dugunean hau piperrautzarekin jaten dituztenak Galizia moduan. Bai. Azkenean guk egin alditu honekin goitu moduan ondu eta plater batean jarri, piperrautzarekin, olibarekin, eta hau berdina izan alda, Bai. Gero desan inaldu gero ospin olio berezio gainetik bota. Ni bitxu ze gauza txinplia nolan piperautzaki, baina zenba gustatzen gaten. Ja, oso gozu eratzen dira. Baina hemen azkenean oinarrian ikuste duzu, bueno, bantzekoa da, piperrautzik ez daukago, Bai. limoi zukua gehitu digu ezberdina moduan, olioa badauka bestea bezala, eta piperrautzik ez daukago. Orduan, txak, hau, botako dugu hemen, beldur gabe, ondo ingotu, oin hasi ondo. Udan izan zinen zu Galizian, ez? Bai. Da, ze, olagarro asko jan zinun. Ez, ferien baten hola pixka bat eta, baina, zimaz, ez dakit, jangen duen, baina ez da hola olagarroa leku guztietan, ez, jango bertako beste gauzatzuk, eta eltzekariak, eta lakoia eta jangen itxon, eta, bueno, pixka danetik. Bai. Zer, venga, ahora, ze txiko bat bitu, plater berri hau daukula. Ondo geratzen da, Hor. Bueno, ba, hemen, hau, azkenean gaur ostirala da nontan, pikoteorako, normalean gainera Italian beti olako pizza berezi bat baino lehen hau ateratzen dizute. Bai? Bai. Bai? Lehengo antipastia? Antipastia, hau dira. Jo, nire lehenko aldi zentzu nuena, antipasti irakurri nuena Italiako jatetxe batean da. Zer da antipasti? Pastaren kontrakoa. Hau da, da sarrerakoak, ez? Sarrerakoak. Bueno, ba... Antipasti da pastaren lehen nahi. Osea, pasta baino lehen ateratzen dana. Naiz eta lehen plater nagusia pasta ez izan. Bueno, ba, antipasti ero ez pasti. Hemen daukagu gure olagarroa limoi lurrunetan. Hau. Bizardeskakin. Bizardeskarekin, bai, ni uste nikua izango da. Ia ba. Gatz larri pixkat, bitxutzea zu gatzela pixkat botatzen, larria. Hartu eta putxo bat. Tak. Patata hemen. Zozu, begune gisa, netako? Ba, ez dut txikloso. Puntuan, bai. Samurra hau, egia da, atera duanean iritu zait. Eta limoian ikutu, limoiakin egia da nahi gozoa jatzen da. Limoia oso ondo geratzen go. Benetan, bikaina eta ikusi duzu zelako erresa. Gainera, klase bat doainik, zelan, zabaldu, panetonea datorren urtera begira. Egu getxokolanak lehen hau ditugu. Eta ontxe, pizza batzuk, alberginiakin. Bau, egun batek esango dago, jo, pizza da, nun dago orea? Hemen txeda orea. Baizera. Alberginiak inengo hau. Bai. Bai, hau da azkenean, holan, afari tonto bat aztien ziar, eitxekoa edo, norbaixe torten bada bisitan, ostiral bisitario honetan, holako detaietxo bat aukitzearen, eta honek errez itzen dira, errezeta holandoia. Alberginia xaflatan ebakiko eta 25 minutuz erre 180 graduan. Bitxartian ebakiko ditugu barrengorrixak, piper herriak eta olibak, eta jarriko alberginia bakoitzan gainean tomatia. Gero barrengorrixak, piperra, olibak, gaztakin estali eta 5 minutuz gratinoko ditugu. Berez, holaxe, orea egin biharrean. Bale. Claro, hau lehendik egin bida. Ze ez da holan askarra be, 25 minututan egon bida, gure orea edo oinarria kosinatzen. Bai, ez luke balioko beste pizzakin moduan, oin jarri gainean tomatea, olibak eta bestea. Ze 5 minututan hau ez da egiten. Berez, lehenko nahi duguna da, oinarrixak kosinatzea, eta gero ja, beste dana kosinauta da, azkenean, honek isak gordinen janleik bai, piparra erreta dau, bestia, gazta urdina bai, joan zen hastian edo indala bi aste edo ez dakit, erabili gauen da, hortxe nauka noskailuan. Orduan gaztak enduta, bestela, barazki jalen dako, arrautzak eta jaten dituztenak jan alkoholuk eta errezeta hau, eta bestela horrelako, legamiarekin, ero egindako gazta beharrean. Hori veganoentzako baina. Veganoa izango bazan, desan inungo, animali jatorriko zer ez nuke jan. Ikusteto lan engotela. Hori da. Orduan. Eta ordena nola, erakutzi oso julenei nola pizza batean jartzeko ordena? A ber, ordena bakoitzak nahi dauena, baina niri pizza normal baten behintzat,
bai gustatzen gatela, oinarria, masa, gero, tomatea ero, esne gaina, bexamela, basa, txuria iten baduzu. Bai. Eta gero? Gero gazta eta gero osagaiak. Nik hori egia da, duela urte bat, 2 urte ikasi nuen, Nik lehen egiten nuena, hori, oinarria, masa, gero jartzen nuen, tomatea jartzen nuen, gero tomate horren gainean, urdai azpiko egozia barrengorriak dana alakoa, eta gero gazta. 25 minututan? Horrela geratzen dira. Hau gertatzen da. Eta esken laba bi otontxe, beraz, ontxe sartuko, gero sartuko ditut, utziko zazu hortik. Osa, lehen, batik horrela egiten dituen, baina gero egia da, lagun batek, pizza taberna bat ireki zuen, eta ez txikito. Aurrena hau, gero gazta, eta gero gainean jarri nahi izkizuna, baina ez gehiegi. Zegia da, juten zara, eta toki batzuetan, honek atea handi horiek gero Amerikako pizzak eta dituztenak, gauza piloa gainean, orea gainean nahiko lodiak egiten dituzte, eta Italian beraz, dira oso ore finak, eta kalitatea handiko, baina gauza gutxi. Gauza gutxi eta gainera, igual, osagai bat edo bi estiolen, barbakoa pizzak eta horre bat, oiaskoa txoixua, aragi birrinduak, gauza gutxi. Honek saltzak, ez, izaten die, gazta, urdai azpikoa. Barrengorreak. Igual barrengorreak eta udara espikolan bi hau gatera baina bestea. Bi hiru osagai asko jota, nik gauza deusten Italiar gaizki. Ni beti naizela tomatea iskinaraino ondo jartzeko, gero beti goten da norbait mailan iskinak usten juten dela, eta egia da beraiek tomatea pixkat zabaltzen dute, baina erdin gurua bakarrik, ez dute holan iskinetaraino, da esatu zatik ez diezu gotaten tomatea iskinaraino, ia dena batuz, azkenean tomateak gustatzen zaigu eta jendeak ustekotan iskina horiek usten ditu gero. Nik, zigor, bakit ez tala holan tradizionala. Bai. Baina bakitu ze itzen dauen ondo kate honeitan? Zer? Ertziak gaztez bildu. Hori txorien egin gendu egun baten, eta arraxa, hartu nahi baduzue, hartzen dituzulako gazta bat ondo urtzen dana, orea irekiten duzue, eta gero, xerrak, makiltxoak gaztanak jarri, bitxartean, iskinetan, inguru guztian, eta gero bildu. Bildu egiten dituzuan, itxi, eta barruan gehatzen da, bai, fiskal lisuna da, seguru italiar batek eskua burura botako lituzkela hori ikusita gero, baina, paten esan duena, oso goxoa gehatzen da. Eta niri oreari gustatzen zait, albaka, erolan, osto batzuk ero zerbait botatzea, eta botatzen dira, gustatzen zait, olako, belarre tipikoak, oregano ero albaka. Olakon bat botatzea gustatzen zait, eta egia da, beste ikutu bat ematen dira dutela oreari. Normalian, albaka izaten da, labatik kanpo, joaten da nian, eta oreganoa joaten da hementxe. Orduan ikasi duzue. Guk oin ez dut, bestela izango zen tomatea, gero gazta eta gero barrengorria gainean, ez, Biteli? Bai, baina, hau ez da pizza tradizional bat, bez? Beraz, guk nahi dugun bezala. Pizzak badira zerbait oso ohikoa dela, etxera eramateko janarian, ez? Eta gaur egun gero eta enpresa batzuk hasi dira, helduendako, jende nagusiendako etxera janaria eramaten. Eta hori ondo dau. Bai, horre... Kozinau, ezin baduzu kozinau? Bai, eta egia da betu nik onartzen dut. Batentzako bakarrik kozinatzea oso zaila da. Etxean pertsona bakarrik bazara, nik... gu etxean lau garelako eta gaina beti soberan geratzen zait. Batentzako egitea oso zaila. Igual azte osoan berdina jambiozu. Bai, ez da, jende honenako ondo etortzea, ni egon nintzen, urte batzuk inituen arrasaten auzolaguneko zentralean, eta tokatu zitzaidan horreitea jende nagusiendako eramaten zen etxerako jane. Eta hor, menu ezberdinak geneuzkan, gehienak gatzik gabe ziren, gero bazegoen batzuk dana pure mailan izaten zala, ezin zutenak mamurtu, dieta biguna, eta hori, hoien prestaketan nio goten itzen, eta gero baita poltzetan etxera bialtzeko menu guztia, eta hori iten zen oskailu barruan. Hau da, 3 eta 5 gradu bitartean, egoten itzen 2 ordu, behin janari prestatu hori inda gero, poltzetan sartzen, dan menuan inokan paper batean, ez dakin norentzako, 2 menu. Eta bereik eskatzen zuten, 2 aukera zeuskaten, arraia bate, eta sartzen izkion, hori aukeratzen, sartzen poltzan, katerina, baina poltzetan, eta erori eraman nire zuten. Eta, horri ikasiten da egia da, eta gaur egun, gero eta gehiago eskaintzen ari dan aukera bada, badaude enpresa ezberdinak hemen Euskal Herrian.
Zigor, lehen esan duzu, batendako kosinatzea saia dela. Baina, zuk pentsatu duzu, behitu gaur egungo gaztiak ez da kosinatzen. Bai. Orduan, amamak itxen badau, naiz eta soberan auki, lasaiz taperren bila hurbilduko dira. Baina, eta hori holan bada gaitz zer di, ze gaur egun jende heldu asko ze gaizotasun daukate, barkarda dela. Bai. Eta hoiei, hemen behar duguna da jendea, bisitan jutea eta hori, eta etxian beti norbait izatea eta norbaitekin hitz egitea eta hori, bueno, gure ama bakarri bizia eta gustatzen zaio jutea, baina pixka bera ez da, apur bat, niri kasuin eta gero zuen martza zuen etxean hemen bakarrik lasaina holako, baina, bueno, egia da, jatea bakarrik, bueno, aukeran norbaitekin ondoan hitz egin zerbait, kontu kontari janaria eta hitz egitea bai gauza erra da, eta batez ere konpaini eskero, eta emon hitz egiteko atentzioa, ez dau, esaten daude, hor dago esaldi bat oso nadala, munduko bakarlade okerrena zein da? Zuk ez duzun aukeratzen, ez? Ez, beste pertsona batekin eta bakarrik sentitzen zaena. Bueno, bai. Eta hori egia da oso horra, eta badago jende asko horrela gana. Orduan, bizitza itzagun gure gertuko lagunak, familia, eta hori, gehien bakarrik bizi badie, kasuein, neurrian, beraiek eskatuko dizute, ikusiko duzue, noiz molestatzen duzuen, gure amako oso ondo adierazten du. Pelikula batek inzaben bezala, bai? Mobilak erdira, eta hartzen dauenak lehenak, berak pauka daula, baskari dana. Oiak, maitik kanpora, mesedez. Zoiezenean norbaitxekin jatera, eta dau, mobila jolan, adi, nik esan dutzuna, egon norbaitekin lagunduta egon, baina bakarri sentitu. Bai. Eta hori, gaur egun ikusten dituzuen kuadrillakan, eseita dela maien gure baten, dana mubia begira, beraien artean whatsappeatzen ibiliko. Bai, asko igual, bai. Eta esan duzu, bueno, beraien artean ongo dira, ez dakit, ez dute hitz egiteko gorik izango, ero auskalo eta idazten adire. Nik hemendik, nire esmen guztia, Biteli ikusten du, ze askarri idazten duen mugikorraken, nik oso astiru idazten dut. Eta ze askarri idazten duten batzuk. Oitxura. Bai, bueno, badana bezala, zaten genduena. Ez, urrazpian, 24 minutu, emaidazu denbora pixkat entrenatzeko? Eta 24 minutu ez, baina 15 baietz. Praktikatzen ibiliko zan. Zerbait, bai, berezkoa ere, zerbait ere, baina entrenamendu pila bat. Bueno, 5 minutu, labian, nik dagoat daba topera, 200 eta 25. Berez, 5 minututxo, eta segitxuan gauz. Bingo. Zer dino? Dino pres da, hola. Zaten izu nik astazpian. Boke txurana, Bai. Hauran, eta razio... olio pikante batekin? Razio zen badira? Razio bat. Berriz etxera ez etortzeko. Hau da, bakizu nik truko daukatela, etxian. Bai. Eta gonbidatuen ohea, bai. Da, erosoa gau bat pasatzeko, bai. Baina deserosoa holan aste bat geratzeko. Eta janarisakin berdinain bida. Da, mokadutxo bat atarako zut, pikoteo bat aukitzeko, baina gozia aukotzunean, ez dakat ez ebe gehiago. Demora asko behar. Bale, apuntatzen dut, a ber, bai. Ez dakat, bueno, lako. Etxekoekin hori egiteko ez du balio, ez? Hombre, etxekoekin ez ean bizidie. Bueno, bai. Beraz, hortako saia. Norbait egoten bada, etxian baldin badauka, holako nerabea ez. 30 piku 40 urteko norbait. Eta ja, esaten du, etxetik, ez hasi behar da tekniko horrekin, ez? Ogea izatea bakarrik, egun pare bat egiteko, zuri bizitan etortzen danean, da gero bestela. Hori bakitzu askok eta zeitzen dauen, guraso askok, bat independizatu egin ja, semia edo, eta independizatzen da, bigarren egunean, ja, oiak entzen dau, da hor, betan, ez dakit, holan bizikleta, eliptika edo lakon bat jartzen dau, da, eske ja... Hau erabiltzen dut lanerako, ezin zara bueltatu. Olioan utzi dizu, Patrizia Biteri, pikantean edo duzu, zuzuk eskatu, eta lantaldeko norbait beti ongo dela prest, zure eskariak betetzeko. Oregan apurtxo bat, oliba olio pikante apurtxo bat, eta gure albergini pizzak, listo, hemen txen, albergini pizzak.
diazu, ero... Bai, bestiekin pekatua da, baina bai, honetan oinarria ez da ikuste duzu zelan biltzen da. Bai, ez da egonkorra. Beraz, hau janta. Eta mantalak, etxera, Patricia. Hori zati egiten zu, olio pikante batik, ero bero daulako. Ba, bidak. Aha. Ja. Bai, bueno, kontua. Ai, bero zagoelako. Gomendagarria benetan, oso goxo geratzen da, erreza gainean jarri aldiozuen nahi duzuena, eta ezin duzuena egin da astelenean guri utzein. Astelenean, hemen espero zaituztego, goxo, beti bezala, txorienen beste aste bat, zuekin pasatzeko. Beraz, etorri gurekin, eta aste buruna pasa. Agur, agur. Agur.